entzungo dituzue, adi jarraian Aretxa Oletarekin batera, kantuan arituko gara eta San Miguelei hasiera emateko, abestien liburuska eskuan hartu dute, eta kantu afari arrakastatxua egin dute beste behin. 500 lagunetik gora bildu dira pilotalekuan. Bueno, bapo afaldu duzue eta ontxe kantuan zabitze, ez da? San Miguelak Atxabaltan holaxe azten die, kantua faixaki. Hori da. Aurten da aurrenengo aldiz etorteka dena, baina emetik aurrera errepikatzeko moduan. Aurtengo arte zuei kantua afarira gerturatu betzailein. Ez, beste plan batzuk izentxu, baina, bueno, edarien arabera, honek gauzo gaileetan di, eta oin emetik aurrera, ziur, urtero. Aurtengoan hemen estreinakoz, kantua faixan, eta zemuko esperientzia da bilizeten? Esperientzia oso ona. Esan duzti aurretipe, egoten dela giro bat, izugarrixe, eta ixe da. Gaurrian neuk ikusi dut, eta zauntzet Andriei, datorren urteako apuntaute. Apuntauta, datorren urteako. Ez dakit hemen Atxabaltan kantuan zabitzen, eta kantuan ondo itxendo zuen ala ez, ze eurixa betorri da. Bueno, olako taldea undixekin, eta trautxo bateo beste hartute, kantuen ondo itxi ez da erresa. Gaurkoen tonua gora, erobera berdin jutzoz. Bai. Hemen importantiena da, ondo pasetie eta San Miguel hasiera gorra mutia, ona mutia. Faltan botatu zabien ja San Migueletako kantua faixa. Hombre, bai, bi urte honetan inbari, bai. Eskuan hortxe kantu liburua, zenbat kantu dakizkizuzuk liburu horretatik? Bat bez, holan osori bat bez. Gaurkoan aterpera etorri zaia faitzen baina. Claro, porque eurixen jau seiretan enda Andrea Huizkuan hobeto gingo zen, hemen burrundara asko dau baina. Izango Atxabaltarrak tonua ez dozuela ondo emuten da eurixa etorri dela kantuan txarto itxen dozuela. Hori nik usteo baietza, Basotxoko korua, abesbatza. Uda guztian, euririk inbarik eta oin etortie, larreiku izen da, Bueno, zuek ondo abesten dozue behintzat. Bai. A ber, erakutsi ze kantu da. Agure zarra. Eta zela da agure zarra kantua? Ikultzago gorrortikan, tabultzanik emetikan, ikusiko deko. Batek abestu bestia txalua zuei kompleto zabite. Eta ze giro dago hemen kantua faixan? Oso ona. San Miguelak azteko ekitaldi onena da. Bai, sin duda. Gora Atxabaltako San Miguela. Gora! Zelako girua kantua faixan? Ederra, oso ondo. Urtero etortze zaie zuen. Urtero, ez gau faia, urte bizenez, baina bestela beti. Aurten goguakin hartu dozue. Da, gero lekua ona. Lekua ona. Bai. Hemen epeltxu hau plazan baina. Hori da. Kantuan zabitze umore honez, kantu liburua behartu dozue. Honi di oso kantore ona di. Bai? Kantore ona zaiela. Izi hitzen. Oin beba, Ez. Zala. Oin zarragare. Gazte. Horretubo. Eta hemen hiri esan duztie zaiela, kantua faixan dauen kuadrilaik animo zuena. Efectivamente, bai. Zer den ona edo, zer den txarra. A ber, birik aurre. Beharko nukelani. Ui, tono hori, batorre eurixa. Ean, aberretzen ari naiz, baldago hau irten bideri. Venga, bat biteru fuerte. Hor zauden, lantzan hauzitan. Bueno, elegante zabitze zuik hemen kantuan, Bai. Hau etxoitzen egon gare 3 urte honetan, ailegau da, gure gauen plazan, ez da posible izen, baina hemen, perfecto. Hau guretza da jai handi bat. Seguramente urte guztien, ongo die Atxabaltan, batak karnabalak edo holako leku momentu puntual potentiek, baina hau da, bat top 3
kan sartzen dana. Ze moduz kantua? Oso ondo. Gainera, Gustora. alako laguntziaz, primeran, bai. Musikarixa primerakoa. Bai. Lagunape bai, atzekoak, aurrekoak, danak. Gaurkoan ez dago ez erkutsik egiten, festarako eta parrandarako dana bikain. Egualdi xapaina igerri bestoen. Sekulako girua dago hemen, apaitxa? Bai, ederra. Zeintzuk etorri zaie, ona, apaltzera? Kuadriakuak. Kantu liburuakin, betaurrekoak eta dana letrak ondole iruteko. Importantia, betaurreko bari. Bezua ez duzko emuten da. Eta hemen atxabaltarrak bapo apalduta kantuan eitxiaz gain dantzan eta bebai. Bueno, dantzan, igual dantzan bixan. Igual dantzan bixan. Gaur kantu. Bueno, eta ze moduz doia kantu emanaldia. Ondo, oso ondo, gustora. Kantu hau zela da. Guarekin. Iruron hartin lindo. Venga, baina nik letria biote, ez dakit buruz eta. Kantuarekin. Horre barritzen dau, Zer moduz doa bixamon hori, aurpegi horiek, atzo kantuan eta kantuan luzerako joan zen parranda, ez da? Bueno, oraingoan bixamonak alde batera utziko ditugu eta artizautza eta nekazaritza ekologikoaren 27. ferian eta ganadu feriaren 8. edizioan murgilduko gara. San Miguelak bueltan Aretxabaletan, artizautza eta nekazaritza ekologikoaren 27. azoka ere bai, eta zuek bertakoak hemen zuen hortuko produktuekin, sasoikoekin etorri zarete. Hori da. Gaur Atxabaltako tomate desente ekarri dugu bai, baina jentiak, horri bigarrengo aldiz premizua eta ero, jentia dabil bila, eta etorri die, eta etxea postua jartzen ez tozko ditxi. Bertara herritarrak ere gerturatu dira, Aretxabaletarrak, inguruko debagoieneko herrietakoak ere bai, ze moduzko giroa dago hemen aurten feria honetan San Migueletan. Bueno, ikusten duzulez, jente pilua dabil, jente asko, da gainera jentia, banaka batzuk, pasetan die eta oso politxa, oso ona, oso ez dakizer, baina jentia perosi itxen dau. Da azken nien honen azoka hauek mantentzeko itxie gure badie, izen bidea jentia bai apresetan dauna gure produktu da, eta gure produktu apresetako erosin biosku. Kuadrilla, zuek ere postua jarri duzu hemen San Migueletan, nondik zatozte zer ekarri duzue? Hortuko barazkiak. Eta txandak egiten ditugu, bakoitzak 40 minutu. Eta Eta zuek etorri zarete, zein ikastetxetatik? Kurtzebarri. Kurtzebarritik, ez da? Eta zuek Kurtzebarrin hortua daukazue jarrita eta zuek landatzen dituzue gauzak eta zaindu? Guk landatu zaindu gehiago, baina landatu... Beste bat? Bai. Eta gaurkoan zer ekarri duzue, kontatuko diguzue? Tomateak, piperminak poteetan, zagarrak, letxugak... Denetarik. Azenarioak... Eta gerturatu dira, herritarrak zuen produktu hauek, sasoiko hauek erostera? Bai. Asko, zer da herritarrei gehien gustatu zaiena ekarri duzuenetatik gaurkoan ona? Mermeladak. Aries Mendiko ikasleak ere jarri duzue beste urte batez, zuek hemen postua, San Migueletan, eta ikusten dudanez, arrakastatxua izan da zuen postua. Zer da gaurko prestatu duzuena, nola antolatu duzue feria honetara gerturatzeko? Antolatu dugu ikasbiraiko dirua lortzeko, eta prestatu dugu gelakoen artien bizkotxuak eta pastelak, eta saldu dugu jadana. Gana saldu duzue, gelakoen artean, zuek etxean egin dituzue zintzo bizkotxo pastel guzti horiek? Bai, gukin ditugu etxean. Ikusi egingo dugu horrela den, zein errezeta egin duzuzu? Nik ez dut niritak hau jat postuan egotia, baina bai, gelako batzukin daue. Lanak banatu dituzue. Bai, hori da. Urtero etortzen zarete ferian, txandaka, aurten zuei egokitu zaizue, nola ikusi duzue, aurtengo azoka feria hau hemen Aretxabaletan? Ez da txarto egon, igual, tartagaixo bitxema gauen gehiago salduko gauen, baina zalko gundana saldu dugu.
Utzak ere badauka hemen 27. feria honetan San Migueletan bere lekua, zeu bertara gerturatu zara oinetakoak egitera ikusmina ere piztu du, bertan ari zarelako zure produktu eskaintzaz gain nola egiten duzun erakusten, ezta? Bai, pixkat prozesua ikusteko, ekarri dute pare bat montatzeko, 3 lagun aitzen gara, Jaione moztu egiten du, Mari Carmene Josi, gero ni bakarrik etorri naiz, eta nik egiten dut horman forma eman. Eta gero etxean Josi egiten ditut. Baita ere ekarri ditu batzuia bukatuak, eta ari naiz hormatik ateratzen. Eta gero, ikusten duzu, hormak, bukatuak, montatuak, eta hola, bai. Gerturatu dira, ikustera, enkarguren bat ere agian egingo izuten ze euri, ez dakitena da baina aurten, azoka hau nola ikusten duzun, ez da lehenengo aldia eta bertan San Migueletan Aretxabaletan zaudena. Ez, bada urte batzuk etortzen gala, etorri da jendea, batek botak erosi ditu, jantzita eraman ditu. Beste Bermeoko emakume bat etorri da, eta zapatak erosi ditu. Beste bat etorri da, ikusi zitula iaz esan du, baina esan diot, iaz ez, bain dela 3 urte izango zen. Eta gogoarekin geratu zela eta pasako dela. Eta, ari gara, poliki, bai. Ari da mugimendu pixka geixo badago. Zer da ekarri duzuna gaurkoan, zeuk egindakoa? Bai, turbantiak eta holan 2 modelokoak, koleteruak, neseser batzu, poltzo batzu, un poco de todo. Galdera erreza edo zaila, ez dakite zein da zure ekarri duzun ekoizpen guzti hauetatik, produktu izarra? Diadema honeik. Hola. Bai, eta gero koleterua, baina diadema gogorra sobre todo. Hementxe, beste urte batez San Migueletako azokara, feriara gerturatu zara, zeu egurrarekin hemen lanean jotasu zabiltza gainera, ezta? Bai, nik uste azoketan beharrezko dela, lan pixkat eitea, jende ikusi zetan batzan lana, saldu bakarrik, baizik eta hori, plus hori ematea. Egurra lantzen duzuzuk, zein produktu zer da gaurkoan hemen herritarrei gerturatu izan nahi bidezuna? Oizko altzarik giltza, eta gero oin, pasadan urtean hasi nintzen hau eskultura txiki egiten, euskal kirol guztiak, euskal instrumento guztiak, da nahiko basetazio dute bai. Zeuek eskuz egindakoa zer da gaurkoan ekarri duzuena eta herritarrak nola hartu dute zuek ekarritako hau? Hau otargintzan bizitza osua aigaituk, onta dedikauta, eta zoritxarrez pixkat galtzen haidek, hau. Eta, salmenta berriz, nahiko justu sobrante asko ez, baina, pixkanaka, jendia pixkat animatzen nahi dek. Bertara zuek egindako ekoizpena, ekartzeaz gain eta salmentan jartzeaz gain, erakusten ere basabiltzate ez, honen atzean, zer lan dagoen, zer prozesu eta zer zenbat kostatzen den hori egite hori, ezta? Bai, zeatik, askotan jendia ez da konstiente, hau, hemen egin da ikustek eta, askotak ez da prezio jutu, hori da, baina kontuten euki berdek, materialan bila guk geu jute gehala basoa, ua ekarri, ua zailkatu bere neurritan da bar, hotzu baten sartuta egote urte guztin, behar dana atera beti ze nolakoa behar den, gero berreiz labean sartu berotzeko, ua landu eskuz, azkenen dek, lana jendia guztion alden handu jadek. Aretxabaletarrak bai, baina alboko herri lagun direnetatik ere etorri zarete zuek ona feriara, ezta? Bai, etorria jo, segurati, ia urte askon etorria jo, eta urten etorria jo, biruze pasatu da eta. Eta berri, San Miguela bueltan direla, 27. feria urtengoa, zer da zuek ekarri duzuena? Nik erleen inguru gauzatutik, ateztie, propoleoa, argizarie, eta dana erlea zitua eta erlean inguru gauzak. Hori etxek ekarri dituzue, hortxe ikusten ditugu herritarrak ere zuen produktuak ikusten, erosten dabiltzara, ze moduzko giroa dago? Ona, aterizioak eta giro ona zen. Beste urte batzutan baino indartsuago itzuli da, igarri duzu aldaketarik, orain urte asko etorri zaretenetatik? Birutzen aurretiko modutzul ikusten diari daula asuntoa. Zuek kolore pila bat ekarri dituzue feriara? Bai, gure postua sasoi honetan normalen ekartzen dugu negu kolora danak eta gero lora sorta zikuak. Orduan kolore asko duen postua da. Zein lora mota ekarri dituzu zer da gaurkoan herritarrei eskaini nahi izan diezuena? Bati bada gabonetako neguko olorak, bai, dieziklamenak, pentsamenduak eta biolak bati bat. Eta ondiokan, hortua daukonak, azkenengo txampan, bai, hortuko gauzak, azaketa. Asko gerturatu dira baita zuen landareak ikustera eta hauen atzean daukaten usain eder honetara ere bai, ezta? Ba, ikusten dugu jendea datorrela urrindik usainak erakarritxa.
Bai. Artizautza eta nekazaritza produktuak bai, baina bertako ganaduak ere badauka leku Aretxabaletako San Migueletan 8. feria. Egin dute ganaduari dagokionean eta beti bezala, ohi bezala, arlutzeko kantxan jarri dute. Hortxe ardi kuadrilla bat, eta kuadrilla zuek ere hemen ardian alboan animaliak ganadu ikustera etorri zarete, ez da? Bai. Ze ganadu aurkitu duzu hemen? Ardixak. Ardixak bakarrik? Ez, aldixak eta potxokak bai. Eta bai, oiuak, oiarrak tala. Ganaduak ere Aretxabaletako ferian badauka bere lekua. Aurten zuzen banabil 8. feria da ganaduari dagokionean, ez da? Bai, bi urtero ongare geldi pandemia batik, baina bai, ja urtetxo batzu bagoiez hemen hasi ginen xume-xume etorten gana batzukin, da urtero lehenengo urtien ez gaun ekarri hoioik, mendiko biorrape lehenengo urtia etorten diena, eta betiko martxan, jarraiketan, da ez deineten hasitxako oindala 8 urte. Eta ikusten dut hemen mokadutxo bat jateko aukera ere jarri duzuela hemen postua. Bai, hori ez, gu 12 urtero goia salmenta zuzenien lanien, eta oindala urte batzuk esan, probeko Andramaizetan hamburguesa batzuk saltzen etxeko produktuana, eta tarteka beste nun baitxutantik deiketan duzku ero fateko, eta gustora gabitz, hemen egon saldu hamburguesa batzuk, jentiak probau deixela atxabaltan badauela generua bai atxabaltakoa, herriko generua dauela. Gora, txabalta? Gora! Postuz postu ibili gara nekazariekin, artizauekin, baita ganadua ekarri dutenekin ere bai, eta nola ez San Migueletan mokadutxo bat hartzeko aukera ere izaten da. Loramendi taldeko kideek urtero bezala, trill egin, eta talo goxo-goxoa prestatu dute aurten ere. Hemen ikusten duzue gainera masa egiten zabiltzatela, zuena da sekretua, zuen eskuetan dago taloa ona edo txarra otea. Baiez. Onona dagoela taloa esan diguten denek, Nola egiten duzue zuek masa? Zein osagai erabiltzen dituzue? Izaten da hartu irina, gatz pixkatxo bat, larrei izen barik, ura bere tamainuen, eta gero bena, fuerte. Leku aldatuta bai, baina urtero San Migueletan taloa dastatzeko egoten dian kaleilara horrek, aurten berdin mantendu di. Bueno, aurten igual sekule baino gehiago. Talo gile oso ona die, masadunek. Hortxe egon gara masa itzen dabiltzena fin dabi. Sekretua ez duzkue gure kontau izan. Igerten da masan, igerten da gainera, eta oso ona dago, benetan. Bueno, ikusten du hemen adintarte danetakoak jota zuzabitzia. Gauzie izeten da, gainera gure ule errelegu euki, klaro, segu ja, laizter. Igual, ingo baitu. Ondio zuei, bueno, gerrazko onbio duzu. Eta ez, gauzpetik izan izen dugu jente gaztetxue be bai. Gaur kalian fresko, baina atxabaltako leku epelena hoxe etedan. Epeletik pasa utxe jokoan, bero, ondo. Jota zu batzu talua zeudik hemen txapa gainean, azkenengo ukitu emuten, zer moduz doia goixa? Ondo. Jendia badabil eta aurten estrenau dugu lekua eta gustora. Bixo bakarrik entzuten gaila bat abestiai, baten bat errejatzu ez? Bakarren bat, baina horrek gordetzen txu gero gure artian jaten. Zeuin? Bai. Goxuak, baina, itxura, zatarrak, baina goxuak. Bueno, hementxe, kupelan zaindari ikuste zaitugu, zeu daukazu hemen feria honetan posturik onena San Migueletan. Bai, gaina daun nietako ina a medida. Bai. Nik dauko kontrola eta, jendio da bileaten, Egarri gogoz atera dira orduan Aretxabaletarrak, txotx egiteko. Bai, nik uste gaur txotx eta txotx baino gehiago bengo da gela Txabaltarrek. Zer moduzua gaurkoan San Migueletako feria guna? Ondo, jendia eguraldi ez da munduko eguraldi honena, baina giro hona dago, jendia dabil, eta sagar dago dago. Zer gehiago gure, talua be bai. Hori da, usaina primerakoa da, bertxolaria, joaldunak, trikitilariak, nekazaritza produktuak, artizautza ganadua, zer gehiago behar daba? Jorgarako gogua, eta hori badugu, bai ez da, hala. Mentxe utziko zaitugu, zaindari, jendea egarri gogoz dago, lanian, zerixo hori da, postura mantendu barra.
Eguraldi tristea San Migueletan, baina oraingoz lagun da, eta bertako herritarrak giroa bero-bero jarri dute ferian, eta bero-bero jarraituko dugu datozen minutuetan ere, Behinke Loramendi dantza emanaldiarekin gozatuko dugu eta. San Migueletako beste klasikoetako baten ordua iritsi da. Herri kirolen txanda hain zuzen ere Aretxabaletako plazan duatloi erakustaldia egin dute aurten. Karmele eta Amalur eta Karmele hementxe Aretxabaletako San Migueletan plazan ibili zarete, aizkoran bata bestearen aurka, baina pike sanoa ez da. Bai, hori dudaiparik, ez dekogu hainbeste rivalidade bez, osak gustora ibiliga. Bai, hori da, azkenian esibiziotan disfrutatzea etortzezea eta ikastea aldi berian, ez? Gero konpetitzeko garaian nerbiluak eta kontrolatzeko. Hombre, eman, albaldin bada beti irabaztea etortzezea, ez? Baina, bueno, ezin da, eta hori disfrutatzea gehien bat. Zer moduzkoa da Aretxabaletako plaza, kostazaia Aretxabaletarri txalo batzuk egitea. Polille da, plazia oso polille da, gainera aterri da, eta horrek asko laguntzen dago, hasieran aterpietan egon da jenti, baina gero, hurbildu da eta horrek emototzu indar gehitxua. Orain umore puntutik beak entzuten ez gaituela, hemen speaker bat ekarri duzu, speaker hau Xabier Euskitze ematen du beak. Ikiarrizko artista da mutila hau, Azkenian speakerrak asko iteu, animatu iten du bai proban dailena eta baita publikoai ere txalo batzuk emateko eta zorionak speakerrai ere. Nacho, hirugarrena hemen Aretxabaletako San Migueletara etorri zara plazan, harriarekin aritu zara zu gaurkoan erakustaldian, ezta? Bai, harri gautzen gaur hendeu, guain bukatzeko nitxo azkeneko lana baino. Zer moduz, ari da erakustaldi hau izaten orain artean behintzat, zen kilotako harria jaso dituzu, nolo jandira altxaldi horiek? Lehenko da iruta maoste hori indiat. Azera nahiko bildurrek bideo, porque egualdi zehare baziok da kanpuen da euri bildurre egin hasi gaitu, baina azkenin bastante ondo idea aguantatzen aterita. Lehenko da iruta maoste hori lau jaso aldi mantzizkat, gero baldarrai, egun da berroiko beste lau, da gero kubikun indiat, 2 minutuko. 12 mantzizkat, da bain bolagin aurra fantazite egitea. Hemen Aretxabaletako plaza, zez moduzkoa da, herritarrei kostatzen zaie pixka bat, animo horiek, gero txaloa, gero girotzea ala. Bai, hotze egitek eta jende igual hotze amartzeo, baina gaide behotzen pixkanaka. O bixamona batzuk atzo parranda egin da. Iguale bai, lehen tankera mantzat, lurrien kristalak eta atzo zehose izan dela hemen, juergako eskorremato. Aratz, egin duzue, herrikirol erakustaldia, aurten gainera hemen Aretxabaletan, San Migueletan, ohikoa ez da izaten, eta uste dut herrikiroletan ere ohikoa ez dela izaten duatloi erakustaldia, ezta? Bai, aurten indale lehenko aliz erreunian nintzen, duatloia, proba berri bat, eta,
Zehose berriak hartzeko asmuekin, hoxe, jende erakusteko. Hementxe lehian ibili zarete, Pike Sanoa gaurkoan erakustaldi izan delako, zer moduz ikusi duzu zeure burua? Bueno, gustora, egia zen zutik aspaldi gutxi biltzen gara eta pixka kostazat, egia zen, baina, bueno, lan politxein duela uste eta ikusteko politxa. Lehenengo aizkoran eta gero plazari bueltaka korrika, ezta? Bai, hori da, lehenengo zutik egin dugu, gero etzan da laukorte eta gero korrika maoz ditzuli. Ze sentsazioekin gelditzen zara zu gaur hemen Aretxabaletako plazan egintakoarekin? Gustora, ez? Jendia onda, ambientia ere jendia animozu samar ikusiet eta gustora. Bueno, hemen ikusi ditugu batzuk aizkoran beste batzuk, bueno, duatloia ere bai, ez? Korrikan harria jasotzen zeu baina. Lastoa jarotzen eta lastoa botatzen. Zer moduz joan da gaurkoan hemen Aretxabaletako plazan egindako, bueno, erakustaldia? Ondo. Azkenean eguraldiek lagundu duzku eta polito, gitaldia ondo joan da, giroa be polita izan da eta ondo joan da. Herritarrei kosta zaie pixka bat ez dakit atzoko parranda eta geroko bixamuenakin berotzea, txalotzea, baina hortxe ibili zara zu, neurria gora eta gora, 5 metro, 6 metro, hortxe langa gainditu nahian eta hortxe berotasuna handiena herritarren aldetik. Bai, sarriten ez da paratzen 6 metro, ez da betiko gauzea. Korputxo ez dagoten beti bardin eta plaza beti ez bardinak eta gaur ondo bilinez da 6:30 pasautenean, bueno, afroga bat inbeot, segetik ez 6:40 eta bueno, alegin dugu naiz da azkenean ez topaz. Unai, zeu ibili zara hemen speaker lanetan, herri kiroletan gaurkoan, baina irizteaz bat, hemen Aretxabaletarrezkoak esan dute, Xabier Euskitze etorri ote da. Ez da Xabier Euskitze etorri, askotan entzun izan dut hori eta askotan entzuten dut egia esan, pilotan ere aritzen naiz saio gitxi batzuetan eta askotan entzuten dut hori, baina hain nahi Xabier Euskitze eta aldoten nahi jendo, beti jendeak askotan esaten dit, nola egiten duzu, zer egiten duzu, zergatik horrela eta nik beti erantzuten dut, ez dakit dela bestera batean egiten eta horrela egiten dut besterik ez daukadala eta horrela egiten dut eta, bueno, pixkanaka aurrari gara eta listo, besterik ez dauk.